Eguerdion. Ongi etorri askapenaren bila zabiltzaten guztioi. Gizonaren gandik beti gertu dagoela jainkoa erakusten digu abenduak. Txikiek, ezinduek, aspiratuek, konturatu edo ez, salbatzaile baten zai daude beti. Arimak eta gorputzak sendatzen dituelako salbatzaile da Jesus. Ta dakarren salbamena, gizakiek behar duten salbamena da. Barruko morrontza guztietatik askatzen gaituen zuzentasuna eta bakea da. Ez dator gizakiari bere erantzukizunak entzera. Bere ahalmenez, lotura guztietatik askatuko gaitu eta erakutsiko digu. Jainkoak gizakiari eman diezaioken indarraz jabetzea oinarrizkoa da. Sinesten duzulako, agindutako guztia beteko du jainkoak. Fedea, apaltasun eta konfiantzazko baietza da. Horregatik zutik harri eta kanta dezagun, zatoz jauna. Zatoz jauna, gaur zaindu zu mundua, zori gaitzez, bainda ondatua. Zatoz jauna, zabalotoi zenua, etor beti zure reinua. Etor beti zure reinua. Zatoz jauna, maitasunez gubete, jendek elkar ezin hartu dute. Zatoz jauna, zu bat egin mundua, etor beti zure reinua. Etor beti zure reinua. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Gu salbatzera datorren jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Senideok, abenduko garaia bere betera etorri zaigu. Bertan dugu Eguberritako festaburua. Eguberria aitortzen dugu giza amets ederren betetasuna. Misterioaren atetik sartzera goaz. Esperantza horren eta gure sinismenaren azalpen, hemen daukagu gurutzearen ondoan txoko berezia. Abenduko esperantzaren abia, jaunaren etorrera jasoko duen abia. Bertan Maria fededun handia. Abendu guztian zehar, igandez igande, banan-banan kandelak piztu ditugu enbor honen inguruan. Gaur laurak piztuko ditugu, abenduko lau pausoak eman ditugula adieraziz. Jauna, lau kandela hauek piztean, Maria Virginaren gana dioakigu gogoeta, zure eta gure amaren gana. Inork ez du zure zain hainbeste amets, maitasun eta gozotasun jarri. Inork ez zaitu poz handiagoz onartu. Guk ere Maria bezalaxe prestatu nahi dugu fedez
maitasunez lan saiatuz, gure sinesmena indartu nahi dugu, zure etorreraren maitasuna jasotzeko. Zatoz azkar, Jesus jauna, zatoz gu salbatzera. Senideok, isilean eta damuz, jar gaitezen jaunaren aurrean erruki eske. Jesus jauna, munduko argia, ilunpetan bizi diren gizon emakumeak argitzen dituzuna. Erruki jauna, erruki jauna. Jesus jauna, gizakien gudaria, zeure herria egi eta justizi bidetik zuzentzera zatozena. Kristo erruki, Kristo erruki. Jesus jauna, biziaren iturria, gure hautasunaren zauria sendatzera zatozena. Erruki jauna, erruki jauna. Erruki dakigula jainko ahal guztidun eta on bakarra, eta gure bekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz. Isur ezazu, jauna, gure bihotzetan zeure grazia, eta egizu aingeruak esanik, zure seme Jesu Kristo gizon egin dela jakin dugunok, haren nekaldiaren eta gurutzearen bidez, irits gaitezela piztueraren ospera. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldieta. Amen. Gizarte apal batean, Belenen, jaiotako Davidek eta berak herrian erein zuen salbamen itxaropena gogoratzen digu Mikeas profetak. Geroztik, Belen da herrira letorkeen pakearen agiria. Entzun dezaiogun profeta Mikeasi. Los que buscan la redención en la fuerza de Dios siguen usando el símbolo de Belén para hablar de quien ha de traer la paz que inunde toda la tierra. Escuchemos al profeta Mikeas. Mikeasen profezia liburutik. Honela mintzo da jauna, zu Efratako Betlehem, Judako leinotik txikiena, zugandik aterako da Israelen buruzagia. Aspaldikoa da honen sortzea, betiereko egunatekoa. Horregatik, utzi egin dugu jaunak herria, amak aurrak izan dezan arte. Orduan, atzerrian bizirik gelditutako zenideak, Israelgoen gana itzuliko dira. Sendo eutxiko dio, eta hartzain bizkorra izango da jaunaren indarrez.
jaunaren bere jainkoaren izen handiz. Lasai biziko dira herritarrak, handi agertuko baita ura lurraren mugetaraino, eta bakea ekarriko du. Jaunak esana, Eskerrak zuri, jauna. gure jainkoa berpiztugu, salba gaitezen zatozkigu. Denok. Gure jainkoa berpiztugu, salba gaitezen zatozkigu. Entzun Israelen hartzai, egaldun izakien arteko tronuan zauden hori. Agertzakizkiet dirdaizu, suspertu zeure almena eta zatozkigu salbatzera. Gure jainkoa berpiztugu, salba gaitezen zatozkigu. Jainkoa guztiduna itzuliarren, begira zerutik ikus, hartzatzu zure matxondoaren ardura, zaindu zeure eskuz landatu duzuna. Denok. Gure jainkoa berpiztugu, salba gaitezen zatozkigu. Kristok betirako egin zuen bere buruaren eskaintza gogoratzen du Kristau elkarteak behin eta berriz. Hala esango digo San Paulok herbertarrei eginiko epistolan. La familia cristiana rememora y renueva en la Eucaristía el único sacrificio de Cristo. Ello nos invita a despojar nuestro folclore cultural de tanto follaje inútil y nocivo. Escuchemos de la carta a los Hebreos. Hebrearrei egindako gutunetik. Zenideok, Kristok munduan sartzean dio. Ez zenuen oparirik eta eskaintzarik nahi izan, baina gorputza eratu zenidan, erre opariak eta bekatuen barkamen oparirik ez zenuen atsegin izan. Orduan esan nuen, hemen nauzu jainko, zure nahia betetzeko. Hau dago liburuan nitaz idatzia. Lehen da bizi dio, ez zenuen nahi izan, ez atsegin izan, oparirik eta eskaintzarik, ez erre oparirik, ez bekatuen barkamen oparirik, naiz eta gauza guztiok legeak agindutakoan izan. Ondoren beste hau dio, hemen nauzu zure nahia betetzeko. Lehenengo kultua kentzen du bigarrena jartzeko. Eta Jesukristok behin betiko egin zuen bere gorputzaren opariaren bidez, jainkoaren nahia bete duelako izan gara gu sagaratuak. Jaunak esana, Eskerrak zuri, jauna.
Berri ona zabaltzeko bideak eta aukerak Jainkoak berak egiten ditu. Jainkoaren erabaki horri egiten diogun harrera xumea eta apala da fedea. Fedea ez da buru azkarraren emaitza. Jainkoaren leialtasun on eta harrigarria onartzea da fedea. Zorioneko hori sinesten duena, Jainkoak esan dizuna beteko baitu. Entzun dezaiogun Jesus iberari eskaintzen diguna orain ebangelioa. Zutik jarri eta abestu dezagun, aleluia. Alleluia, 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 alleluia. Denok? Alleluia, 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 Ona hemendik jaunaren mirabea. Gertabekit zuk diozun bezala. Alleluia, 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 alleluia. Jauna zuekin Eta zure espirituarekin. Jesukristoren evangelioa San Lukasen liburutik Aitzazutik jauna. Aldi hartan, Maria jaiki eta bizi-bizi mendialdera joan zen, Judeako herri batetara. Eta Zakariasenean sartu eta Isabeli agurre egin zion. Isabelek Mariaren agurra entzun zuen orduko, jauzi egin zion aurrak sabelean. Isabel Espiritu Santuaz bete zen eta honela esan zuen oihu handiz. Bedeinkatua zu emakumeen artean, eta bedeinkatua zure sabeleko fruitua. Nondik nire jaunaren ama nire gana etortzea. Zure agurra nire belarrietara iritsi orduko, jauzi egin dit aurrak sabelean. Zorionekoa zu, sinetsi duzulako. Beteko baidu jaunak esan dizuna. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna. Alleluia, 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 alleluia. Kristau senideok. Abendualdia bukatzen ari gara eta berehala dugu egu berri. 3 astez neurriz gorako promesa zoragarriak egin dizkigute profetek Jainkoaren partetik. Adibidez, entzun dugu abenduan zehar, ez du herrik herriren aurka ezpatarik jasoko,
ez dira gudurako berriz trebatuko. Edo beste hau, betiko ondatuko dut eriotza, xukatuko ditu Jainko jaunak aurpegi guztietako negar malkoak. Eta hirugarren bat, esan bihotz beldurtuei, ez beldur izan. Horra zuen Jainkoa, berbera dator zuek salbatzera. Orduan, itsuen begiak irekiko dira, eta gorren belarriak zabalduko. Errenak basauntzak bezala jauzi egingo du, eta mutxuaren mingainak oihu egingo pozez. Honenean, promesa txundigarri hauek amets guztiz eder bezala entzuten ditugu. Egia bihurtuak ikusi nahi genituzkeen desioak bezala. Baina beste gauza bat da, Jainkoak beteko dizkigun agintzariak bezala itxarotea. Eta kristauok bigarren honetan bizi gara. Jainkoak agintzen dizkigun lur eta zeru berrien zain eta bere zerbitzari lankide. Itxaropen honi hain bikaina eta miragarria izanik, guk geurez ezin diogu eusi. Itxaropen hau gure Jainkoagandik jasotzen dugu, behin betiko baino hobeto esango genuke eguneroko ogi gisa. Jainkoak inoiz ez duela huts egiten esperimentatuz. Ez alegia Jainkoak beti guk nahi genukeen uraxe eta guk nahi genukeen une eta moduan ematen digunik. Baina behar dugun ura eman bai. Beti eta gainera gainezka eta ustekabeeko bideetatik. Abendualdian aldarrikatu zaizkigun promesa miresgarriak Evangelioko bi emakume haurdunen artean hasten dira gauzatzen. Beraiek erakusten digute nola garamatzan Jainkoak abenduko itxaropen handiaren betera. Lehenik mugitzen dena Maria da. Jainkoak erein berria dio bere sabeleko fruitua, Jesus. Eta bizi doa Isabel bere lehengussuaren gana. Hau ere Joanen esperoan. Mariak Isabel agurtzearekin magiaz mirariz beteriko elkar topaketa gertatzen da. Isabeli, bere aurrak Joanek jauzi egiten dio sabelean. Ze irudi eder eta bikaina hauxe. Mariak dakarren aurrak poz biziz jauzi salto eragiten dio Joani bere amaren sabelean. Ara hemen gutenok eta bakoitzak abendu itxaropena eguberriatarian betetzeko era. Behar bada gehiegizkoa irudituko zaigu. Behar bada ez gaude horrenbesteko pozerako eta jauzirako. Hala bada ere, utzi diezaiegun geure buruei Joanen enbidia sano bat sentitzen. Izan ere, Jesus datorkidanaren poz jauzi hori denik eta loteria bikainena baita. Bai, Jesus zuregatik, niregatik datorrela, jaiotzen dela konturatu
eta sinetsi ahal izatea, denik eta zorion ederrena da. Isabelengana etorriz, berak aitortzen dio Mariari, zure agurra entzun orduko jauzi egin dit aurrak sabelean, eta esaten da, Espiritu Santuaz bete zela Maria. Espiritu Santu hau gabe ez da ezer ulertzen, ezin dugu ezer jaso, ezin dugu egiatzat jo, ezin zaigu gertatu loteria bikain hau. Baina Espiritu Santua baldin badugu, orduan bai, orduan hasten gera antzematen Jesus ez dela edozein. Eta etorri dela, eta etortzen ari zaigula. Poz hau ez da nola nahiko poza. Ez da bizitzari zurrupaka harrapatzen dizkiogun poxoien mailakoa. Poz hau bere bizikoa da. Behin gertatzen hasten zaigunean, bere gora bereekin aurrera doana, eta bizitza erro-errotik aldatzen diguna, onerako. Orduan, hasten zaigu gertatzen mirari hau, osasunean eta osasunik gabe, suerte honean eta suerte txarrean, exitoan edo porrotean, bizipoz honek ez digula usegiten. Bizipoz honi Jainkoak, Jesusek, eusi egiten diola gure bizitza. Hau ez da nola nahi gertatzen zaigun gauza bat. Hemen Eukaristia ospatzen ari gara, laster dugu berri, gerta dakigula Isabeli gertatu zaiona, Joani gertatu zaiona, Maria datorkigu bere aurra sabelean duela. Topaketa harrigarri hau ez da gertatu Eliza tenpluan, baizik eta etxe normal batean, Isabelen etxean. Eguneroko bizitzaren erdian, gerta bekigu beste horren beste. Jainkoak eman dezaigula abenduan zehar agindu dizkigun promesa ikaragarri hoiak, zoragarri hoiak. Egiak baitira, Jaingoikoak gure bizitzan betetzera dator. Egin dezagun geure fedearen aitormena. Sinesten dut Jaungoiko aita ahal guztidun zeru lurren eginea. Sinesten dut haren seme bakar Jesukristo gure jauna. Espiritu Santuaren egite sortu eta Andre Maria Virginagandik jaio zena. Pontzio Pilatoren menpean nekaldua, gorotzean hiltzatua, ila eta obiratua izan zena. Infernuetara jaitsi eta hirugarren egunean hilen artetik piztu zena. Zeruetara igo eta Jaungoiko aita ahal guztidunaren eskuinaldean jarririk dagoena. Handik biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Sinesten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santuen elkartasuna, bekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizitza. Amen. Denok bat eginik, dagiogun otoiz Jesus jaunari, gure mundura etor dadila eskatuz, mundua beharrean baitaukagu. Zatoz Jesus jauna, Zatoz Jesus jauna.
Eskadi ezaiogun jaunari, etor dadila bere elizara. Egunero berrizta dezala Maria bezala xume izanez, bere eginkizuna jator bete dezan. Dei egin dezaiogun jaunari, Zagoz Jesus jauna. Eskadi ezaiogun jaunari, etor dadila gure mundura, batez ere gudak eta borroka dauden tokietara. Berak bakearen erregeak gida ditzala gizabideak bake bidetik. dei egin dezaiogun jaunari, Zagoz Jesus jauna. Eskadi ezaiogun jaunari, etor dadila gure etxeetara. Bere presentziaz sor dezala bakea eta elkartasuna gure harremanetan. dei egin dezaiogun jaunari, Zagoz Jesus jauna. Eskadi ezaiogun jaunari, etor dadila behartsuenen eta sufritzen ari direnen ondora. Zaindu ditzala Karitasen lanean ari direnak. Berak behartsu egin eta hainbeste sufritu zuenak, poztu ditzala horiek eta guregan solidaritatezko espiritua sor dezala. dei egin dezaiogun jaunari, Zagoz Jesus jauna. Jesu Kristo gure jauna, entzun zure zain dauzkazunon deadarra. Jainko eta errege bizi baitzara gizaldi eta gizaldietan. Amen. Maitasunaren emaitza, esperantzaren eskaintza. Maitasunaren emaitza, horra jainkoak luzatzen, digundoa inaberatza. Gizonon bidera datoz, Gabonak jainko eraso. Topo egitera datoz, jainkoarekin aurrezka, jardun beharrean gago.
Senideok egigun otoiz, Eliza osoaren oparia jainkoari eskaintzerakoan. Jauna, Maria doatsuaren sabel garbia, bere indarrez santu egin zuen espirituak sagara ditzala, zure aldarera ekarri ditugun eskaintzak. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, gora bihotza, jaunak dauzkagu, eskerrak jaungoiko gure jaunari, egokita eta zuzen. egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nonai eta beti guk zuri eskerrak ematea, jauna, aita guztiz santu, jainko ahal guztidun beti ereko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bera dugu profeta guztiek aintzinatik adierazia. Ama Birjinak maitasun samurrez sabelean ekarria. Joanek etortzekoa zela esana, baita etorria zela erakutsia ere. Berari esker, pozez ari gara, eguberri misteriorako prestatzen, otoitzean erne aurki gaitzan, eta beraren gorespenetan alai. Horregatik, aingeru eta goi aingeruekin, ahalmen nagusitza eta zeruko talde guztiekin, zure aintzari goratzarre hau beti eta beti abesten dio. Santu zara, bai, jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogi ardo hauek zeure espiritua isuriz. Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz guruzera zioala, ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik, hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan, kaliza harturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik, hau nire odolaren kaliza da eta, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa, Ogian hauek hartzea, zu
Horregatik, jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan, jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza, gaur Kristok heriotza garaitu eta bere bizi hilezkorrean parte izatea eman digun eguna igandea ospatzera hemen bildua. Eramazu maitasun osora, Francisco gure aita santuarekin, Fernando gure gotzainarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean, izan gogoan, jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak ere. Harri izazu zeure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu, arren, guk guztiok betiko biziaren betea irits dezagun. Jainkoaren ama Maria Virginia Doatsuarekin, haren senar Jose santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gorets zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honenga, zuri aita, jainkoa alguztidun horri, Espiritu Santuarekin batea, ospeta aitza guztia, gizaldi eta gizaldi guztieta. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, beldur gabe abes dezagun. Gure aita zeruetan zarena, santu izan bedi zure izena. Etor bedi zure reinoa, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur, egun honetako ogia, barkatu gure zorra, guk ere gure zordunei, barkatzen diegun ezkero. Ez gaitzazu utziten taldian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzen. Atera gaitzazu, jauna, gaitz guztietatik. Emaguzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker, bekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Zurea duzu erregentza, zureak ospeta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei, bakea uzten dizuet neure bakea ematen. Begira zeure elizaren sinesmenari, eta ez gure bekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari bakea, eman batasuna. Errege bizi baizara gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea beti zuekin, Eta zure espirituarekin. Emaiozue elkarri jaunaren bakea. jaungoikoaren
bildotxa, zuk entzen duzu munduko pekatua. Erruki jauna, Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu munduko pekatua. erruki jauna, Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu munduko pekatua. emaiguzu bakea. Ona hemen, Jaungoikoaren bildotsa, munduko bekatuak entzen duena, zoriontsuak bere maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor zu nire etxean sartzeko, baina esazu bizbat eta sendatuko naiz. Zatoz jauna, gu salbatzera, kanta dezagun denok. Zatoz jauna, gu salbatzera. Ni naiz Daviden erroa eta fruitua, goizeko izar argi dirdaitsua. Zatoz jauna, gu salbatzera. Espirituak eta elizak diote zatoz bai, guztiok esan zatoz bai. Zatoz jauna, gu salbatzera. Egarri dena horbildu, nahi duen orok, edan bezabiziaren uretatik. Zatoz jauna, gu salbatzera. Bai laizter nago, amen. Zatoz Jesus jauna. Zatoz jauna, gu salbatzera.
Egin dezagun otoitz. Jainko ahal guztiduna, betiko biziaren agiria harturik, hau eskatzen dizugu. Zenbat eta hurbilago izan salbameneko jaia, presta gaitezela hainbat eta gartsuago zure semearen jaioteguna fede jarreraz ospatzeko. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Herriko emakume apal eta xume batek, jainkoaren agintzaria nola sinestu dezaken erakusten digu Mariak. Salbamenaren fluitu harrigarria nola jaio eta sortu daiteken bihotzean. Gizaki ez ezagun eta apalarengan, herri apal eta txikienarengan, gizadia salbatu dezaken espiritua sortu daiteke gutxien uste dugunean. Nork dakizki jainkoaren asmoak eta bideak. Ez dakikula lehortu gure itxaropena. Izan usteo eta nahi duzuen arte. Agur. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. bedeinka zaitzatela jainko ahal guztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Amen. Arantzazuko amaia, zeruko erremin haudia, kendu pekatu danen arantzak, eman jaunaren grazia. Eman jaunaren grazia. Agur zenuen edertasuna, arrosa zuri gorria. Apaindu nien loren ikainez, jaungoiko berak jantzia. Arantzartean, arantzagabe, arantzan gora jaikia. Agurra matxo, bihotz bikuka, grazi berare, jarroia. Grazi berare, jarroia. Zoazte jaunaren bakea,